Kaixo lagunok ongi etorri Lastotxapen kanalean, ni Lastotxapen naiz eta oraingo honetan Donostiko nazioarteko komiki eta manga sokari buruz hitz egitera nator aspektu pertsonal batea. Bueno, lehen dabizi esan nahi dut, ekitaldi honetan, ekitaldi guztietan egon behar litzateken gauza garrantzitsu bat eman zigutela. Hau da, ordutegi bat hiru egunetan zehar egon ziren ekintza eta hilerrak eta zein ordutan diren jakiteko. Bizkaian eventu batetan bakarrik ez dute ordutegirik ematen. Bueno, ekitaldia orokorrean eta lehenengo aldiaz zela kontuan izan da, ezera txarto egon. Ohikoa denez, ere zenbait gauza txarto egin zituzten, baina uste dut zehozer ikasi behar dut eta esperientzia hori jakinda, ekitaldia hobeago evoluzionatuko duela eta hori garrantzitsua izango da. Ekitaldia kurtzealen egin zen eta gutxi gora bera espazioa ondo aprobetxatuta zegoen eta 35 estantz egon ziren guztira eta zenbait erakusketa. Igual, eszenatokia, cosplay pasarela egin zen eszenatokia oso txikia zen, behar badan zeuden gelaren bat prestatu alzutenan jartzeko eszenatoki bat eta jende asko ere hobeto jartzeko, baina igual urrengorako asko ere hobeto egiten dute. Pertsonalki ni joan nintzen ara gonbidatutako 3 cosplayer Warhammer joan zirelako, Warhammer 40.000 kasi honetan, baina bueno, horretaz aparte, jende berria ezagutzeko aukera paregabe izan zen. Igual, ez dakit, somatu apur bat larun bata izateko joan nintzen eguna izan zelako bakarrik, ez dakit, mugimendu gutxi. Cosplayerak egon ziren, baina ezin ere asko egon. Ekitaldi egon zen gehiago finkatuta komikiaren aldera, mangaren aldera baino eta etorkizunari begira hori konpondu ahal izango dute eta gaina badago jendea ekitaldiak egiten dituen eta laguntzeko prest egon daitezkenak. Bueno, sarrera 6 euro izan ziren, hemengo ekitaldi baten antzekoa, baina hemengoetan goizean eta arratsaldetan ordaintzen da. Gero bideoaren amaieran ikusiko dituzue han ateratako zenbait argazki eta grabatu nituen 2 bideo, askore ez nuen grabatu. Eta hau da denak nire aldetik lagunok. Hurrengor arte, agur eta orain bideoak eta, bueno, lastotxapel.blogspot-en dago euskarazko kronika light bat. Agur lagunok.
gusta la cámara.